Guretzako, amets luze batetik esnatu behar gaur, eta hemen, gure aurrean, azkenian, Zestoko osasun zentro berria daukagu. Netzako, hori handia da, ate hauek zabaltzia, Zestuarroi eta Zestuati pasatzen dian hainbeste jende ire bai, arreta medikoa berdenak. Zentro berri hau, ikusi dugun bezala oso modernoa da, eta bat mendekoan exigentzira bizka moldatua, eta horretan jarraitzeko itxaropenian gabiltza. Bestalde, aipatu da aurrez langileantzako hobekuntza, bertan lan baldintzetako eskaintzen dio aukera, eta baldintzako bia balen baitu langileak, dudik gabe, guretzako izango atentzioan asko zobia. Lehen esan bezala, bide luze batetik honea aliaugea, eta nik eskertzen diot aurreko alkatek hasi zenak bide hau, Alasne Oleizola eta Leire Etxeberria, ez daude gaur hemen lan arazo batikan, egin den lanatikan, teknikari Etxe Malberdi, Irati, eta, oain azken aldian gaizka ibili direnak hemen, jarri den jakintza eta gogo batikan, eta goranaia proiektu hau abian jartzeko. Ez dut astu nahi ere, aurreko legegintzaldian izan ginean taldeko kolaborabendunak Ruben Alberdi eta Iban Arbaiza, danok elkarlanian jardu gendun gogo handiz eta adibidea bezala nahi gendun herriai erakustia elkarlanak badaukala ondorio positibo bat arreiatzako ekartzea, eta ez nuan hori esan gabe nahi. Katea berak ere aldez aurretik esan egin dit urduri zegoela, baina maixutasuna, ez egin duzu malkatekona. Eta goraipatzekoa gainera, eta benetan, eta zintzo, goraipatzekoa aldez aurretik edo gu baino aurretik edo zuen aurretik izan diren guztiei eskertza egindakoa, eta baita zuek elkarlanean aritutakoari esker hemen egotea. Beraz, egun egokia da, gaurkoa Jaurlaritzaren pertsona helburu xedea azaltzeko. Alde batetik, Zestoako osasun zentro berri honetan, nik benetan 3.600 pertsonari zerbitzua eskainiko diogun, ala gehiago eskainiko diogun, baina gutxi gura bera Zestoak duenaren arira etorriz 3.600 pertsonari zerbitzua eskainiko diogu. Instalazio berriak dira, 600.000 euro inbertitu ditugu, eta espazioa irabazi egin da lehengoarekin alderatuz. Pertsona horiei, 3.600 pertsona horiei, edo gehiago badira ere pertsona horiei, beste pertsona batzuk eskaintzen diete zerbitzua. Aipatuak izan zarete, Osakidetza osatzen duzuen profesional guztiak aipatuak izan zarete, eta zuek pertsonak zarete eta pertsonak hartatu egingo dituzue. Hau da beste aldea, profesionalen lana azpimarratzea, zuzendari orokorrak eta baita sailburuak egin duten bezala, nik ere horrela egin nahi dut, profesionalen lana azpimarratzea. Hau baita azken finean Osakidetzaren zerbitzu publikoaren bermea. Ongi etorriak izan, Zestoko osasun zentro berri honetara. Horretan indarra egin behar dugu, osasun zentro berria. Hori da bilkura honen xedea, bilkura honen helburua. Osasun zentro berri bat abian jartzen ari gerala Osakidetzan. Ekonomiako garai zailetan gaude, urte zaila dira inbertsio berriak egiteko, baina gaur osasun zentro berri bat dugu gure aurrean. Horregatik, egun handia da denontzat, baina batez ere, Bailera honetan bizi direnentzat eta hemen lan egiten duten profesionalentzat. Eraikin berri hau, aurrera ematen ari garen pasuen esenplu zehatza da. Donostialdeko esiaren barne dago eta horrela hemengo herritarrei eskaintzen diegun zerbitzua koordinatuagoa eta kalitate hobekoa ere bihurtzen dugu. Hurrengo hilabeteetan ere azken esiak antolatuko ditugu eta horrela Euskadiko osasun sistema osoa eraberri honetan hasiko da lanean eta ziur gaude emaitzak onak izango direla.